Confebasken ustez, 2013 urtea txarra izan da euskal ekonomiarentzat. Hazkundeari dagokionez, barne produktu gordina 1,2 jaitsi da. Espainiako eta Europako ekonomian egoera zein barne eskaeren jaitsiera direla eta baita finantziazio esagaitik. Krisia hasi zenetik sektore pribatuarentzat kreditua 19,5 jaitsi da eta. Industria ere krisia hasi zenetik 1,31 jaitsi dela adierazi dute eta 2013 enpleguaren ikuspegitik urte txarra izan dela. 12.000 lanpostu gutxiagorekin bukatzen da urtea eta langabezia 15,1 geldituko da. Hala ere, Confebaskek 2014rako aurreikuspen positiboa egin du gaur. Joera ero tendentzi baten aldaketa bat. Beraz, joera aldaketa bat 2013 urte honetan eta honen isla da atzeraldia, berriz dio bezala, atzean ustea. Beti ere, datuak zuhurtziaz aztertu behar direla adierazi dute, baina euskal ekonomia 1% hazkundearekin amaituko du 2014a. Euskal ekonomia 1% hazkundearekin amaituko duela. Beti ere, urtean zehar ez badira, baldintza nagusienetan aldaketa nabarmenik egiten. Sektoreka aztertuz, Confebasken txostenaren arabera, eraikuntza jaisten jarraituko du, eta zerbitzuak eta industria gora egingo dute. Besteak beste, kanpo sektoreak indar gehiagokin bultzatuko duela gure ekonomia, industria jarduera ere hobekuntzak egingo duela, eta baita ere kontsumoak ere hobera joango dela. Prebizio hauek lan merkatuan islada izango dute. Lan merkatuan egonkortasuna egon ondoren urtean zehar bukatuko dugula 5.000 lanpetu gehiagorekin. Beraz, enplegu sorrerarekin bukatuko dugu 2014 urtea, hau da gure aurreikuspena. Datorren urtean aldatu beharrekoa ez ere aritu dira, urteko balantzean. Enpresentzat finantziazio erreala iristea bermatu behar dela adierazi dute, sektore publikoa arrazionalizatu behar dela eta erreforma laborala argitu behar dela. Mila Angel Lujua, Confebaskeko presidenteak nabarmendu du sindikatuekin akordioak lortu behar direla, uztaileko lan hitzarmenen kolektiboen bukaerak porrota ekarri duela eta ele sindikatuari maigainean negoziatzera jesartzea gomendatu dio, konfrontazio egoera amaitzeko.